Gipuzkoako txapelketa iritsi da hemen Usabaleko gune honetara, azaldu guzu parte hartzaletik nolako izan duzu? Bueno, ez dut ikusi guen arte zenbakia edo pilotona, baina komentatu didatenez piloto asko etorri dira. Bai, eta egia esan piloto elite mailan eta piloto oso potenteak etorri dira, bai. Hemen adinak ez du inporta, ez? Ez. Azkenen umeak daude 4 urtetatik oraintxe bertan 24 urte bitartean. Bueno, bat eman 30-marrekoa bai dago, eta, bueno, printzipio ez du inporta, ez. Komentatu diatenez batzu daude gune oso zailak eta gero aparte erristakorak, bai. Etorri da aurreko urtetan, etorri izan dira ere maila altukoak, aurten ere, hemen daude? Bai, bueno, bakarren bat ez da etorri, faiatu indigu, baina bai, ia denak etorri dira. Etorri dira Toledoko 2 mutiko munduko txapeldunak izan dianak bere mailan, gero dago Jon Areitio, 3. txapeldun ordea mundukoa, dala oso ondo ibiltzen da bizitaren gainean. Eta gero Gorka Susperregi bai dago munduko txapelketan ibiltzen dena. Eta gero gurea Irene, 8. gelditu zala munduko txapelketan bai. Beno, zure kasuan munduko txapelketan izan zinen 3. postua lortu zenuen, nola lortzen dira horrelako postuak? Bueno, gauza guztia bezala, ez? Atzetik lan handia dago eta, bueno, ordu asko sartu behar dira horrela iristeko. Triala esan daiteke kirol gogorra dela? Bai, gogorra, bueno, kompletua behintzat bai, ez? Bai, flexibilidadia, indarra, ekilibrioa denatik behar da. Eta hemen Gipuzkoa mailan ezaguna da kirola, zu bezalako asko honetara dedikatzen direnak? Bueno, ezaguna ez da hola publiko asko mugitzen duen kirola. Baina, bueno, urteetan zehar tradizio onda eta badia mundu mailan ibiltzen dian beste 3-4 eta, bueno, azkenen giro ona dago. Bueno, Gorka, Gipuzkoako txapelketa gaur Tolosan etxean, nola ikusten duzu? Bueno, momentuz bustia eta pixka bat zaila ikusten dut. Espero dut eguraldia laguntzea eta poliki lehortzen joatea zonak eta erresago geratzen den gero. Ja, denboraldiari hasiera ematen, nola ikusten duzu aurtengo denboraldia? Aurtengo denboraldia momentuz gogor hasi dugu, asko entrenatzen eta ea aurreko urteko denboraldiarekin behintzat berdin du eta pixka bat hobetzen dugun. Zerbaiten aldatu duzu prestaketa? Entrenamendu gehiago, baina aurreko urteetan soilik bizikletarekin entrenatzen genuen eta aurten hasi gera korrika egiten eta mountain bikeen ibiltzen pixka bat eta ea horre laguntzen digun. Kirol honetarako kontzentrazioa oso garrantzitsua izango da, baina indarra ere bai, Bai, askotan kontzentrazioarekin soilik ez duzu obstakuloak eta gainditzen, baizik eta beharrezkoa dire konzentrazioa. Irene, gaurkoan Gipuzkoako txapelketa eta izango zara garai Gipuzkoako txapelketako txapela jantziko duzu, zer sentitzen da? Bueno, poz asko ez, 4 proba izatea Gipuzkoako txapelketan eta ja 3 irabazitut, orduan ja Gipuzkoako txapelketa irabazitaukat. Lehen urtean mundialetan ere izan zinen, aurtengo honetan nola aurre ikusten duzu denboraldia? Bueno, asko entrenatu dugu, entrenatzen segitze dugu gimnasioan eta bar, eta munduko kopa ingo dugu berriro, eta lehen urteko postua berriz mantentzea hola edo hobetzea. Zer da beharrezkoa trialen ondo ibiltzeko? Ze egoera fisiko, mental, zer behar da? Ez, lehenengo gauza gustatzea, ze kirol baten helburua hori da, gustatu martzea izu, eta entrenatzen aste bazea, entrenatzen gauzak ateatzen zaizkizu.